zen den pixka bat botata. Ea ba, ea ba. Ea ba, ari da, eko? Eikizte zela, jubek. Mezago geixeri? Gue xeri. Mezago agurutzen zela? Gue. Eta importa dena. Bakia. Herri baten babesa eta borondatea, plaza bilakatzea, museo batea, holtzan kide guztiak lagun izatea, tapia eta leturia zerrematea, ondo badoa ez da kasualitatea. Ondo badoa ez da kasualitatea.